Ez duela ezer altxatzeko, esaten zion. Gainanek moztu du, Fran. Baloia ezkerrera hor da Urko Arroyo. Ondo jetxi du, ondo kontrolatu du, bere aurrean Raul Gainan, keinu bat, beste bat, erdira joan da, erdiratu azkenean baloia bigarren zutoinera, aukera eta horpoz baloia barrura Barakaldoren gola zehutxa egin duen Kijerak. Orain Xabi Iruretarekin berriketan. Diego Torres. Eta azte opari egin dion Kijerak Diego Torresi, orain txemin hartuta ikusiko dugun jokalaria begira hortxe. Bularrez atezainari eman dio eta horpoz Diego Torresek berdinketaren gola. Bana markagailuan. Ez dakiz hor zer gertatu den, zeinen hutsa izan den, atezainak abisatu egin behar zion, edo ez, berak ere pentsatu zezaken Kijerak, atzetik Diego Torres jokalarien bat egongo zela. Horrela usteko oso argi izan behar dezu dena. Oso argia izan behar.